Zer pitxin? Zu zer deritzozu makor jaialdiei buruz? Aztetxu? Pitxin? Ez dakitzein dan beri deia, baina uste dut ere ez dagoela makro jaialdien alde. Ez guztiz behintzat. Nafarroara goaz oraintxe bertan. Non ote da gure ane lindane, oinez Nafarroa zeharkatzen ari honetan, asto batekin aurkitu zaitugu, berriketan. Gaurko analisiaren aurrera pentso bat ere bidali guzu, ezta? Udagiroa, festivalak, kontsumetzeko era bat edo beste, baina hasteko eta behin. Non demontre zaudeane? Oraintxe bertan Tafallan naukazue. Tafallara iritsi naiz, oinez, Olitetik Tafallara oinez etorri naiz, Nafarroa oinez, eta Nafarroa autoestopez ere bai, ze autoestope egiten nabil, ze herri batzuk besteen gandik oso urrun daude, eta beraz autoestope egiten dut, eta asto-estop ere bai ikustezakizuen ez. Beraz, orain honetan, Tafallan nago, ez dakit ikusten modu zuen, hor badago erekin bat, atzeterik ez jartzen duela, futurru de fua. Ederki, ane, bardeatan izan zinen, handik ere konexioa egin ala izan genuen, orain Tafalla aldean, baina aste honetan hainbat gai baditugu, besteak beste lehorteare albiste da, zoritxarrez, lehortearen maila ere batzartu da gaur bertan, Nafarroan, herriberan berezekin, estu eta larri dabiltzalako, ur kontuetan eta uztaren zati bat badirudi pikutara ere joango dela. Ikusteke, etorkizunen jasangarriago egiteko, uraren kudaketa on bat izateko, zenarako aukerak aztertzen dituzten. Baina ur sakon horietan sartu beharrean, bestelako ur batzuetara joatea proposatzen dizu, ane. Bueno, azteko eta behin, zenolako... Ni biluztuko naiz eta murgilduko naiz zuretan. Esan. Ni biluztuko naiz eta murgilduko naiz zuretan. Beraz, zuek esan, zeuretan sartu behar naizen. Egia da, lehorte kontuak aipatu ditugu, aktualitatean gaur albiste ditugulako, baina bestelako kontuak ere bai, erorien arana, hori ere nahiko kontu lehorra ere izan da, nahiko esan dezakegu zaharrunua ere bai, baina aurrera begira, udarari begira jarriko gara, udako ibilbidea hasi duzula aprobetxatuz, festivalei buruz eztabaidarik ez da falta, azken aldian, besteak beste iritzi hainbat, eta festivalak berriz 11 baitugu Bilbo handian, Gipuzko aldean, Ipar Euskal Herrian, EHZ, erabaterakoak eta besterakoak. Zer iritzi duzu festival handien inguruan? Zein da zure ikuspuntua? Bueno, Laizter festivalak hasiko dira, edo behar bada hasi dira da. Ni oraindik ere enaz nire bizitza puta osoan festival baten izan. Zergatik, diru faltagatik, eta orain diru apurtxu bat daukat, baina kontzientzia, baina maila kontzientzia daukadanez, o klase sozial kontzientzia daukadanez, baina hasi naiz festivaletara joan. Orain Laizter izango dugu Bilbon, BBK Live izeneko festival nazkagarri hori, eta festival hauetan gertatzen dena honako hau da. Batetik, prekarietatea ikaragarria bertan lan egiten dutenentzat. Hori lehenik eta behin, eta argi izan behar dugu hau, ze orain direla ez urte asko, ikusi ahal izan genituen irudi batzuk ikaragarri humillanteak bertako langileen gana. Ordaindu zieten oso berandu eta ordaintzeko ilara bat egin behar izan zuten hor Samameseko esplanada horretan hor emoten zuen Los Santos Inocentes pelikula, bueno, ikaragarria, benetan, eta haien lan baldintzak benetan penagarriak dira, hori hasteko. Baina horretaz aparte, festival hauekin gertatzen dena da, kultura privatizatu egiten dutela, eta kultura musikala guztiz inaccesible bihurtzen dutela, ia gehienontzat, hori ordaindu behar duzu, gainera ez da bateren merkea, eta ordaindu behar duzu. Orain arte, jai herrikoietan, aste nagusia bezalaxe, kontzertu ikaragarriak genituen, eta orainik ere baditugu, zorionez konpartxek oso kontzertu honako ospatzen dituzte, baina lehen udaletxeak ekartzen zituen talde horiek orain BBK Livera joaten dira, eta talde horiek ikusteko ordaindu behar duzu, eta halako negozio bat muntatzen da horren inguruan. Baina eska horretaz aparte, halako festivalek
gure hiria gentrifikatzen dute. Gentrifikazio agente bihurtu izan dira ere bai. Beraz, alako jaialdi batera balin bazoaz, ez zait oso ondo iruditzen alako jaialdietara joatea, baina behintzat, alako jaialdietara balin bazoaz, ez zaitez grabatu, eta ez igo argazkirik, eta ez egin kabroioiei, ez egin publizitatea doainik, mesedez. Ederki, edonola ere, ikusi ditugun irudi horietan, zu festa delako liburuaz aritu gara, egunotan, festival batzuei eta bestei buruzko azterketak guztiak berberak, ala filosofia berberekoak izango ez direlakoan. Batek, akaso esango dizu, kontzertuak doakoak izan arren, aste nagusia, San Ferminak ere makrofestivalak ere bilakatu direla, baina akaso makro batzartze horiek gogoko ditugulako, ezta? Badugulako gaitasuna jende multzo handiak elkartzeko eta gauzak ospatzeko, hala? Azken finean gizakiak izaki gregarioak gara, eta izaki gregarioak izatea oso gauza ona da. Gizakiak talde handietan antolatu egiten gara, eta talde handi horietan gauza erraldoiak egiten ditugu, talde handi hoiei esker, eta hoiesek dira ere bai gure jai herrikoiak. Bilboko aste nagusia guztiz multitudinarioa den zerbait da, San Ferminak ere bai guztiz multitudinarioak dira, baina herritik sortutakoak, atzean ez dago enpresa pribaturik, guk geuk egiten ditugu gure jaiak, guk geuk gure prismarekin gainera, feministak, bintzat ala izaten saiatzen gara, beti gauza asko betzeke daude, baina feministak, herrikoiak, esplotaziorik gabekoak, guztiz voluntarioak gara txosnetan txandak egiten ditugunak, beraz, bai, noski, masiboak dira, jende asko etortzen dalako, baina eski horrelakoak izan behar dira beti jaiak, masiboak, herrikoiak, doakoak eta voluntarioak, inor esplotatu gabe, feministak, puntu moreekin, erasoren bat gauzatzen baldin bada txosnetan daudenek zer egin behar duten jakin behar dute, eta, guk geuk sortu behar ditu jaiak, bestela jaiak ez dira jaiak negozioak dira, eta negozioak normalean beti egoten da baten bat behintzat sistema kapitalista honetan beti egoten dira galtzaileak, eta galtzaileak beti izaten gara bardinak. Jaialdi txiki ertain handi, baina galtzailerik gabekoen aldekoa zarela, ulertu dugu, Ane Lindande, iritzi horretakoa zarela. Nafarroan zehar, oinez, tarteka autostopez baita ere, baina oinez ari zaren honetan, Nafarro oinez, etxarri aranatzen ospatzekoa da urten, abestiare aurkeztu dute, hori dugu gaur besteak beste albiste, halako jaialdien aldeko, edo ez dakit, halako biltze kolektiboen aldeko, bai ezta, edo? Bai, noski, Euskararen aldeko jaien alde beti nagonik, eta Euskal Eskola Publikoaren alde baldin badira, are hobeto, ez? Azken finean Euskara guztiona izan behar delako, eta ez soilik ordaindu dezaketen ontzako. Eta, Nafarroan emoten den Euskararen egoera zoritxarrez ez da egokiena, hori, zonaldeak daude, baina Nafarroa osoan Euskal Eskola Publikoa egon beharko lirateke, eta Euskara guztiontzat izan behar dalako, eta esan dudan bezala, ez soilik ordaindu dezaketerentzat. Bai, interesgarria da gainera, aurtengo irudi horietan, aurtengo musika klip horretan, txarri aranatzen, hain zuzen ere, nolabaiteko ikutua edo keinu egin nahi izan diote horri ezta. Nafarroan bertan, nolabait batzuk privilegiodunak direlako, Euskararen gunean egoteagatik, eta aldiz beste batzuk ez ezta. Beraz, azpi privilegio gehiago ere daudela aintzat hartuta. Nafarroan oinez, segituko duzuane? Euskararen alde? Noski baietz. Oinez, korrikan, autostopez, eta asto baten gainean ere bai, baina euskaraz beti. Hane, joan aurretik. Opor autogestionatuak gomendatzen dituzu, patentatzeko prest, nola ikusten duzu kontua? Beti opor autogestionatuak. Autogestioa gure bizitzaren esparru guztietara eraman behar dugu, eta oporretara ere bai. Gaineran niri bakarrik bideiatzea asko gustatzen zen, lagunekin bideiatzea ere, noski, momentu batzuk konpartitzeko beharra sentitzen dut, baina orokorrean asko gustatzen zait bakarrik ibiltzea, nire pentsamenduetan murgiltzea, eta bai, opor autogestionatuak eta bizitza autogestionatua, beti.
entzun duzu, Lindanek egindako gomendioa, udatarian gauden honetan, askotan, deprimitzeko tarteare ematen duelako, oporretarako aukerarik ez edukitzea, nekoa sosik ez izateak, badakizue, badaudela 11 modu, eta Lindanek horixe bera erakutsiko dugu datozen egunotan baita ere. Ederki, bidei ona izaten segi, eta segi Nafarroan zehar oinez, Ane? Oinez, autoestopez eta asto-estopez ere bai. Beraz, oraintxe bertan atarako dut horrela atlodia eta pasatzen da lehenengo astoan igoko naiz. Muxo ondiat. Ondon! Nafarro osoan, bai! Andosian ez bastanen bai, zintruen igon ez donesteben bai, betelun bai, bianan ezin, etxalarren bai, fustinan anai. Urbasata handia beriain aralar, menditartean elkartuko gara, Arakili baian igerian, burua gorputa paskatuko dira. Gaztelu berrin ez duteran ezin, lekun berrin bai esan ere nahi, losarko zen ezin da ez da mainerun ere, altsasun noski leitzan ere bai. Urbasata handia beriain aralar, menditartean elkartuko gara, Arakili baian igerian, burua gorputa paskatuko dira. Lesakan bai, aieginez, herri atseginez, euskaratik helduta goazen, arnastu Nafarroa toinez, otxin lau izatara ozen, abestu Nafarroa oinez. Bai, ablitasen ez zubietan bai, goizuetan bai, lodosan ezin, irurtzunen bai, kaparroson nahi. Urbasata handia beriain aralar, menditartean elkartuko gara, Arakili baian iberian, burua gorputa paskatuko dira. Gaztelu berrin ez duteran ezin, lekun berrin bai esan ere nahi, losarko zen ezin da ez da mainerun ere, altsasun noski leitzan ere bai. Urbasata handia beriain aralar, menditartean elkartuko gara, Arakili baian iberian, burua gorputa paskatuko dira. Lesakan bai, aieginez, herri atseginez, euskaratik helduta goazen, arnastu Nafarro bat oinez, otxin lau eitzetara ozen, abestu Nafarroa oinez. Lesakan bai, aieginez, herri atseginez, euskaratik helduta goazen, arnastu Nafarro bat oinez, otxin lau eitzetara ozen, abestu Nafarroa oinez. Andosian ez bastanen bai, zintroen igonez donesteben bai, betelun bai, bianan ezin, etxalarren bai, fustinan anai. Urbasata handia beriain aralar, menditartean elkartuko gara, Arakili baian igerian, burua gorputa paskatuko dira. Gaztelu berrin ez duteran ezin, lekun berrin bai esan ere nahi, losarko zen ezin da ez da mainerun ere, altsasun noski